Bueno, ia zehosin itun hemen ingurun, 20 hektarea pasak, batea erosin itun. Lehenagotik, genezken hor sail batzuk, guain dela 7-8 urte, kriptomeria landauta, goikoak, eta matarrasan bota ondoen ondokok, mugantek, salgai jarri zituzten euren saiek. Sail desinte, netzako asko. Eta alde batetik sail horrekin eikentzon mugante, eta bestetik beste sail batzukin ere, beste gure sail batzukin mugante baita. Eta holaxe animatu nintzen, enbajada hontan. Espero ez gala mutuko, baina landaudet, danetan sekoia landaudet, baina ondo datorrela emateo, eta lurrek ez zait iruditzen nola txarra dienak, uste sekoiantzako egoki izan daitekela, nahiko ondo itxatxi diela ematen do, euri desente intzon udarrin, eta, aurrea doa, proiektu hau. Atxe afizioa zeuken, da mendi asko, aldatutakoak, behak aldatutakoak, eta... Bai, are gaztetatik mendi asko erosi zituen, gure etxen diru pixka zanen baso bat erosten zon, urdun beste gauza zan, basok eman ekintzean. Asuntoa nola daun ez da oso animatzekoa, ekonomia aldetik eta askotan numerok hobi izatea ezateatzea, zentzu askoik ez dauke askotan. Baina nik uste afizioa eta badabla hola atxekimendu bat lur hauekiko eta basoarekiko ere bai ez. Nik nintzen guztu atortzen ez. Basolkartekin da baukeu harremana, ni gainaz web horritan da noizbenka sartzen naiz, ez dauke denbora gehiagik, baina nik uste nik faltan botatzet transmisioa, informazioa. Nik uste garai baten baserritan da egunero bizizien, mendei behi da, basoi behi da, eta informazioa transmititu ikentzan. Zaharrekatik gazteta eta oain nik uste baso jabe asko kalen bizigea eta ni ne ingurun behintzet baso gintzaz gutxi itzeiten ne ingurun. Eta hontan nik uste informatuta hotea importante dela. Eta batzutan bai falta botatzet, adibidez hor landarein buruz basolkartain badare informazioko gia batzuk, noiz zein podaketak, ez dakizer, hola informazioa. Eta ni gauza horiekin usteet premie daukula. Ni beharra sentitzen dut. Urtero herrin baten hobesten egiten du ikastaroi, gehien bat bueltatzeko hostozabalen kudeaketara, ez? Kudeaketa oso diferentea da koniferatatik eta orduan, saiatzen egia hortan ere, bakoitzek bere gustokoa dituen arbolai eta kudeaketa jarraitu ahal izateko egiten. Nik baso bat ikusten duen abandonauta, ostras, pena emateit, iruditzen zat, sasi ez ikine hor, ez dakit, abandonatzen nahi gala, baserri asko, ganadu eta kentzen nahi, normal, baina hori lotugoa da. Basok, emateola aukerea hain lotu ez da, eta tradizio gai eta eusteko, eta naturarekin gertugo bizitzeko. Azkenen abandonatzen bazu gutxigo jutentzea. Eta bizia emateko, gehiena baso deu Gipuzkoan da. Ni pena emateit sektore hau abandonatuta ikustek.